itxi zuen itsasoa ez, amaren sabenetik indarta atera zenean, nik eman dizkion hodeiak soinekotzat, eta beherrainoa hau zatitzat. Nik ezarri dizkion mugak, ateak eta morreioak ipiniz, eta esan nion, honaino iritsiko zara eta aurrerako hemen lehertuko da zure ondatuen arrokeria. Jaunak esana. Kristoren maitasunak behartzen gaitu, jakinik bat denetatik hil dela, eta ondorioz denak hil direla. Kristo denetatik hila, bizi direnak ez daitezen beretzat bizi, beraietatik hil eta piztu den harentzat baizik. Beraz, hemenik aurrera, guk ez dugu inor giza ikuspegitik hutsez balioztatuko. Eta noizbait Kristo giza ikuspegi hutsez balioztatu izan badugu ere, orain ez dugu hala egiten. Beraz, Kristoren adena sortzari berri da. Zaharrenak egin du berria sortu da. Jaunak esana. Jesucristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Egun hartan, ilunabarrean, Jesusek esan zien ikasleei, goazen itsasoaz bestaldera. Jendea utzi eta ontzian eraman zuten Jesus, zegoen bezala. Beste ontzi batzuek ere jarraitu zioten. Horretan, haize bolada zakarra atera zuen, eta olatuek ontzia jotzen zuten, ia urez betetzeraino. Jesus berriz txopan zegoen, buruko baten gainean. Esnarazi eta esan zioten, maixu, ez aldizu axola gu galtzeak. Hark, esnaturik, haserre egin zion haizeari eta itsasoari esan. Hago isilik, geldik. Gelditu zen haizea eta barealdi handia egin zen. Jesusek esan zien, zergatik beldur hori. Ez alduzue oraindik sinismenik. Beldur ikaraz gelditu ziren elkarri esanez. Nor ote dugu hau, berak esana egiten bai dute haizeak eta itsasoak ere. Jaunak esana. Jesusek gugan sorrarazi nahi duen sentimendu importante bat da konfidantza. Jesusek nahi du berarengan pentsatzen dugularik, berarekin egoten geralarik, otoitzean, sakramentuetan, bera moda bat ere gogora datorkigularik sentu ezagula konfidantza. Ez du guk ikara edo ondo ezak sentitzerik nahi berarenean pentsatzen dugularik. Baizik eta konfiantza sakon bat.
Horregatik, bera mundura etorri zaigu batez ere hori ulertaraztera. Jainkoak maite gaituela. Jakina, jainkotasuna aipatzen delarik, badaude halako ezaugarri batzuk, jainkoa betilekoa da, jainkoa ahal guztiduna da, jainkoak dena dezake, beste inor edo ezer baino askozaz ere handiagoa da, infinitua da jainkoa, eta esan genezake ezaugarri horiek nola baitere deskribatzen dutela edo adierazten dutela jainkotasuna zer den. Eta hori argi dezakegu erlijio eta filosofia guztietan. Horiek jakina Jesusek ez ditu ukatzen, baina etorri da guregana batez ere azpimarratzera jainko betiereko horrek, jainko ahal guztidun horrek maite gaituela. Hoixe da bere mezu nagusia. Ez da etorri mundura esatera jainkoa betierekoa edo ahal guztiduna dela batez ere. Baizik eta batez ere etorri da esatera jainkoak maite gaituela. Gure gertuko egin da. Nahi du hori gola sentitzea. Ez da dituzten gehiago morroi esaten, adiskide baizik. Hoixe da guk sentitzea nahi duena Jesusek eta horrek guregan halako konfiantza sentiaraztea. Horregatik gaurko ebangelio honetan, entzun berri dugun ebangelio honetan, agertu zaigu halako momentu konplikatu bat. Dakigunez, Jesusen 12 apostoluetatik 4 behintzat badakigu ziur arrantzaleak zirela. Itsasoan eta aritzen zirela. Pedro, Andres, Santiago eta Juan, akaso beste batean izango zen, baina ebangeliotan 4 horiek aipatzen dizkigu arrantzaleak zirela. Eta behin baino gehiagotan ikusten ditugu txalupan, arraiak harrapatzera zikoa zela, edo batetik bestera joateko txalupan sartzen zirela, batzutan ere jende talde ikaragarria zegoelako Jesus txalupatik hasten zen hizketan, denek ikusteko modua eta entzuteko modua izan zezaten, eta gaurkoan ere ikusten dugu itsasoratzen direla. Baina izugarrizko itsas ekaitza sortzen zaie. Jesus berriz lo bezala zegoen, haintxe txalupan, lasai lo, eta bestek ikaratuta itsasoak ematen duen beldur horrekin. Izugarrizko itsasoa jarri zen, eta haiek konfiantza Jesusen jarri zuten. Seitu joan ziren beregana esnaraztera eta laguntza eskatzera. Honek gurezago ere halako ikasbidea ekartzen dugu. Guk ere gure bizitzan akaso zaigu tokatuko itsasoan ibiltzea, baino bestelako ekaitz edo zailtasun edo momentu txarrak ere etortzen zaizkigu gure bizitzan. Gertatu delako zerbakia, edo guk ere gaizki bukatu dugulako, edo zer gauze gertalaiteke gure bizitzan. Edo zein gora bera, edo zein zailtasun, horietan denetan nahi du Jesusek konfiantzaz berarengana jo dezagula. Berari eskatu dezagula laguntza. Berarengan konfiantza sakon hori eduki dezagula. Berak esan dugu, ni zuekin izango nauzue egunero munduaren azken egunera arte. Berak esan dugu ere, zatozte nigana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Hoixe da, berarengan guk sentitzea nahi duena konfiantza sakon hori. Ekainan daude, Jesusen bihotzaren hilabetean, eta batez ere Jesusek hoixe adierazten dugu imagina horretan. Bihotza erakusten dugu. Ohar gaitezen bere ezaugarririk nagusiena eta berak guk jakitea nahi bihotzari printzipalena hoixe da. Maite gaituela. Eta maitasun horrek guregan sensazio hori, sentimendu hori sorrarazi nahi duela. Konfiantza, bakea, gertutasuna eskatzen dugu, beti garbi eduki dezagula maitasun hori, eta saia gaitezela ere beti bera horretan imitatzen.
Oienak buka daitezela, nagusitu dadila justizia, egia, maitasuna. Esan dezakegu jaunari. Eta gure hildakarak ere gogoan hartuko ditugu gaurko
sare zutenean, eta gogoz buruz zikola, ogia hartu eta eskerrak emanez aditu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztioetatik. Hau nire gorputza da, zuentzat emango dena. Afaldu berren karizak nik berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztioetatik. Hau nire ogoraren karizak da, itun behari eta betikoaren ola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu hau nire horrenari. Gogoan izan jauna, mundu guztia zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazuk maitasun sura Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzailerekin eta elizizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izan kutxapatenean batean gure sentean eta hildako guztiak gainitzazu zure aurtegian egitetan. Berezitia, Estado, Abaien, Gutxira Zuri, Carmen Barriga, Julius Barberia, Erzunago,
Uarmari bat, bihar,